Ez bakarrik nik, baizik eta uste dut atletiken barruan sentitzen garen pertsona guztiak. Ondala 16 urte ez dugula bizi olako torneo bat, eta bueno, ez dugu estu behar Europako 32 ekiporen artean, hobeen ekiporen artean gaudela, eta ilusio oso bizi izan dut, ez? Batez ere atzo esan nuena edo errepikitzen dudana ia leku guztietan eta ba, prentza gazten nagoilen edo hitz egiten dudan bakoitzean, ez? Gure filosofia gaz hor barruan ekin, ekin eta ekin egotea ba oso arro sentitzen gaitu eta ongotan ere bai. Banan-banan aztertzeko orduan nola ikusi dituzu arerioak? Bueno, 32ren badakigu futbolan edo zer gertatu laikela, edo zein partiduan. Ja zehazten baduzu, da zartzen baduzu Europa zosketa baten, Europako 32 ekipo behenak, ba, ja gauza parekatu egiten dira asko, ez? Orduan errespeto handi eduki behar dituzu edo zein etxaiei, edo zein ekipoei, eta holan hartzen dugu, batez ere zentro behar gara gure maila emoten, atzo eman genduen maila mantentzen, eta hobetzen alba dugu. Eta banan-banan joatez, ba, bueno, ezagunena Oporto izen lehike, esperientzia handiko ekipoa da, eta ja ohituta dago olako faseak eta olako kampeonatuetan egoten. Esan behar dugu ere bai, ba, Oportorekin ondala urte bi, Manchesterrekin ere eragin genuen, ba, horri alde hori historiakin lotuz, ba, ere bai lotuko dugula, ze Atletikek jokatu zuen Europan lehen partido Oportoren aurka izan zen, eta bueno, orain berriro euren kontra jokatzen goaz. Gero Shakhtar Donetsk, ba, esan behar dugu 2009an Europa League irabazi zuela, eta barruan bere ekipoan ba, jokalari garrantzitsu bat dituela, kopuru handikoa gainera normalean brasileño asko ditu, eta bueno, pasan urtean ba, arrelak ba, jaso zuen euren kalitatea bai Donetsen eta bai etxean, ez? Orduan kontutan edukiteko ekipoa da be bai. Eta gero Bate Borisov ba ez ezagunena da. Esan dudan bezala ba, errespetu handi eduki behar dugu ekipo hauei ere bai. Eta dakigu oso arin hasi dela konpetitzen eta hemen egoteko ba hiru eliminatoria gain ditu duela, gainera ondo eta horrek zeozer esan nahi du. Eta iaia tarterik gabe, larun batean liga datorkigu berriro. Bai, hola da, eta ez gara despistatu behar, ez? Ona etorri gara, ligan, pasadan urteko ligan, errendimentu osoena manten, eta ganera erregulatate osoz, mantendu genuelako. Orduan, bueno, lehenengo partiduan, porrote euki genuen Malagan, nahiz eta nire ustez ez merezi, baina gola izan zen. Eta normalean horrek dinamikak apurtu egin behar dituzu, eta hainbat lehen hobeto. Zer gero ikusten baituzu zu kalendarioa, Barcelonara goaz, partidak etorten dira, eta orduan astu behar dugu ja zozketa hau, badakigu ze etzaik, ze ekipo dago zen, eukiko dugu zen aurrean, ze grupoan gauden, eta orain ba, iru puntu horrek etxen denon artean, ba, alegin egin behar dugu hemen gelditzeko. Eskerrik asko. Bale, ba.